Eskerrik asko, mahaiburu, senatari jaun Andreok eguerdion. Gure taldeak kotizazio gabeko pentsioen araudia eguneratzeko eta egokitzeko Alderdi Sozialistak dakarren proposamenaren alde bozkatuko du. Mozioak dependentzia maila handia duten pertsonengan jartzen du arreta, hau da, 75% edo gehiagoko desgaitasun maila duten pertsonengan. Jakin badakigu kotizazio gabeko pentsio hauek zehazteko unitate ekonomikoa osatzen duten guztien diru sarrerak hartzen direla kontuan, eta pentsio plan bat edo pentsioa osatzeko kontratatu den asegururen bat osorik erreskatatzerakoan, pentsioa galtzeko arriskua sortzen da dependentzia maila handiko pertsona hauek babes gabe utziz. Beraz, honen inguruko azterketa zehatza egitea beharrezkoa da, egoera hau zuzentzeko lehenbailehen, eta pertsona hauen, hau da, zaurgarritasun handia duten pertsonan babes maila handitu behar da lehenbailehen inongo zalantzarik gabe. Espadas jaunak galdetzen zuen, galdera retorikoa zen ulertzen dut, baina galdetzen zuen benetan babes nahikoa ematen ote dugun, eta argi dago erantzuna zein den. Ez da babes nahikorik ematen. Araudiak berrikusteaz aparte, pentsio minimoak handitu behar dira. Esfortzu gehiago egin behar da aurrekontuetan. Kotizazio gabeko pentsioak kobratzen dituzten pertsona askok 500 euroko diru sarrerak dituzte hilean. Senatari jaun Andreok, posible da bizitza duin bat izatea 500 eurorekin? Nahikotasun hori legeak esaten duena prestazioetan betetzen ari gara, argi dago ezetz. Eta egia da estatuko aurrekontuetan azken urteotan pentsio hauek igotzeko ahalegina egin dela. Eta Euskal Herria Bilduk asko insistitu du eta ahalegin berezia egin du horrela izan dadin, baina ez da nahikoa izan. Eta horregaitik erkidego batzuetan beste laguntza batzuekin egoera hauek estaltzea da bilatzen dena, baina partzeak barik pertsonen duintasuna mantentzea bermatuko duten pentsioak dira behar ditugunak. Eta zer da pentsio duin bat? Europako gutun sozialak gomendatzen duen moduan, gure gizartean dagoen batazbesteko soldataren 60% muga horretara hurbiltzen den hori. Eta pentsio ez kontributiboak oso urruti daude muga horretatik. Gainera, segunetan non bizi zaren, ez da muga berdina, ez ditugulako errealitate sozial eta ekonomiko berdinak. Horregaitik, garrantzitsua da Euskal Herria Bildurentzat Euskal Lanbide arteko gutxieneko soldata adosteko aukera hori guk geuk izatea. Hori erabiltzea erreferentzia gisa pentsioak zehazteko, eta nola ez, pentsioak zehazteko aukera ere gure erakundeetan izatea. Konbentzituta gaude, herri burujabeago batek gure arazoei erantzuteko tresna eta gaitasun gehiago izatea suposatuko lukela, eta beraz, bide horretatik ekingo diogu gure lanari. Eta bukatu nahiko nuke azpimarratuz kotizazio gabeko pentsioa kobratzen dituzten pertsona asko, gehienak emakumeak direla. Eta emakumeak dira, ordaindu, arautu eta aitortu gabeko lan asko emakumeok egin dugulako historikoki. Beraz, zor historikoa daukagu emakumeekin, ez ditzagun zigortu bi aldiz. Goizean duintasunez bizitzeko eskubideaz hitz egin dugu. Eta zaintza eta pertsonenganako arreta lehentasuna izan behar dela entzun dugu mikrofono honetan. Jarrai dezagun bide horretatik eta hitzak ekintzak bihur daitezela lehenbailen. Eskerrik asko guztioi. Muchas gracias, señora Bideguren, Grupo Socialista.